Oskariotan atera zuen jaunak bere herria, pozoiuka bere aukeratuak. Aleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Kristok pekatua eta heriotza betirako garaitu ditu. Eukaristia honen hasieran, aitor ditzagun gure pekatua guk ere Kristorekin batera, heriotzera garaitu eta piztu gaitezen. Jesus jauna, zure ardiak ezagutzen dituzun hartzaiona, erruki jauna. Jesus jauna, ardi galduaren bila etxigabe zabiltzana, Kristo erruki. Jesus jauna, betiko biziko larre gurietara eramaten gaituzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei, aina handi eta eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri, jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zeure grazia oparoaz, gero eta ugariagoa egiten duzu, fededunen herria. Begira bihotzonez, zeure aukeratuei, bataioko sakramentuaz bizi berritu direnek, bizitza ilezkorra iritsi dezaten. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, apaiz nagusiak, zaharrak eta idazlariak harrituta zeuden Pedroren eta Joanen ausardia ikusirik, gizon eskolagabeak eta ezjakinak zirela jakinik. Eta ohartu ziren Jesusekin ibiliak zirela, baina sendatutako gizona haiekin ikusita, ez zuten zer esanik aurkitzen haien aurka. Batzarretik kanpora ateratzeko agindu zieten, eta beren artean hasi ziren esaten, zer egin gizon hauekin. Jerusalengo guztiek badakite ezaugarri ageria egin dutela, guk ezin ukatu. Hala ere, herrian gehiago zabalez dadin, debekatua egingo diegu izen hori gehiago inori aipatzea. Deitu zieten bada, eta zorrotz agindu, ez esatela Jesusen izenean gehiago ez esan, ez erakutsi. Orduan Pedrok eta Joanek erantzun zuten. Zuek ikusi, jangoikoaren aurrean zuzena den ala ez. Haren esana utzi eta zuena egitea. Guk ezin gintezke egon geurok entzun eta ikusi duguna esan gabe. Haiek berriro zorrotz debekatu ondoren bidali egin zituzten. Ez zuten aurkitu haiek zigortzeko erarik herriaren beldurrez. Guztiak jainkoa goresten ari baitziren gertatu zenatik. Jaunak esana,
Eskerrak zuri jauna entzun nauzulako. Eskerrak zuri jauna entzun nauzulako. Eskerrak jaunari ona baita, haren maitasuna betikoa baita. Nere indar eta nere kemen jauna, gura gertatu da nere salbamena. Hoz eta garaipen oiuk zintzoen etxolan. Eskerrak zuri jauna entzun nauzulako. Jaunaren eskuinak nau altxatu, jaunaren eskuina bizkor da jokatu. Hilez, baino bizi naiz egingo, jaunaren eginak nik oiuen gingo. Zigortu nau jaunak zigortu, baina ez nau heriotzaratu. Eskerrak zuri jauna entzun nauzulako. Irekin eri zintzotasunaren ateak, hortik sarturik emaizkiodan jaunari eskerrak. Hau da jaunaren atea, zintzoak sartuko dira aurrera, eskerrak zuri entzun nauzulako, salbamen gertatu zitzaizkidalako. Eskerrak zuri jauna entzun nauzulako. Aleluia, aleluia. Hau da jaunak egin duen eguna, gu pozteko eta alaitzeko eguna. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aintza zuri jauna. Astearen lehenengo egunean piztu zen Jesus, goizean goiz. Eta Maria Magdalenari, 7 deabroak atera zizkionari, agertu zitzaion aurrena. Maria Magdalena Jesusen lagunei berri ematera joan zen, triste bai zeuden eta negarrez. Eta bizi zela eta ikusi zuela entzun ziotenean, ez zioten sinistu. Ondoren, haietako biri, auzora bidean zihoazela agertu zitzaien, itxura aldatuta. Hauek ere joan ziren bestei berri ematera, baina hauek ere ez zieten sinistu. Azkenik Jesus hamaikei azaldu zitzaien, mailan zeudela, eta beren sinizgaitza eta bihotz gogorra aurpegira bota zien. Bera biztuta ikusi zutenei sinistu ez zietelako, eta esan zien, zoazte mundu guztira eta otsegin berri ona gizaki guztiei. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Pedro, Juan eta beste apostoluak, 11 apostoluak, Jerusalengo tenplua juten ziren askotan, Jesus hil eta piztu ondoren kristauak ziren, Jesusen jarraitzaileak ziren, Kristoren jarraitzaileak, baina baita judutarrak, eta tenplua joaten ziren. Harrera joaten ziren otoitz egitera elkarrekin, eta elkarrekin salmoak errezatzea. Eta arratsalderdian, halako batean, entzun dugu, egun hauetan, Pedro eta Juan tenplua jundie errezatzea. Han tenpluan, duela 40 urtetik, bazegoen gizon bat, elbarria, han ate nagusian eserita zegoena, limosna eskatzen, danak ezautzen zuten, denek, betidanik, han egoten zan, eserita, tenpluko atean, eta dirua eskatzen, limosnan bat, laguntzan bat eskatzen, bestela ez zeuken nola, bizimodu nola aurrea atea gizon honek. Hauetako batean, Pedro eta Juan sartu ziren atetik, eta gizon honek limosna eskatu zien, behaiei. Pedrok esan zion, begira nazazu, begira ezaiguzu. Nik ez daukat ez urrerik, ez zilarrarik, baina daukadana ematen dizut. Jesukristoren izenean, jeiki zaitez eta ibili.
Gizon hau sendatu izana, elbarri hau sendatu izana, eskandalo bat izan zen, eskandalo handia. Eta Pedrok honen ondoren diskurtso bat, homilia bat edo sermoi bat emango du tenplun kanpon. Eta horren ondoren San Lukasek kontatzen digu 5.000 pertsona kristau bihurtu ziela, bataiatu egin zirela. Pedrok esango zien gizon hauei, ez gea gu izan, gu zuek bezalako gea, arrantzale gea, normalak gea, pekatarik, ahulak, Jesus izan da, ez gu, ez konfunditu. Judutar buruzagiak asko haserrete zuen, asko. Ez zeuden kontentu. Aber, Jesus gurutziltzatu deu, guztionekin amaitzeko, eta guain, okarrago guaindik, beste hauekin, apostolo hauekin. Hain ezaguna zan gizon hau, elbarri hau, hain publikoa izan zan, apostoloekin zutena, Pedrok eta Juanek inzutena, ezin zutela ukatu. Ezin zuten, zinezkoa zan hau ukatzea jenden aurrean. Orduan agintariek, hau esan zuten, ezin dugu ukatu, hola izan da, zein dezakegu. Publikoki hitz egitea debekatu zien, debekatu nahi izan zien, Pedrori eta Juani. Hemendik aurreaz publikoki Jesusi buruz hitz egin, ezin dezue. Pedroren erantzuna eta Juanena zein izango da, zuek ze uste dezue, zer da zuzenagoa, zue jobeditzea edo jangoikoa jobeditzea. Irakurgai hontan, apostolen eginetako irakurgai hauetan, galdera bat dao, sakonean. Eta galdera hau da, arrantzale hauei, nundik datorkie jakinduri hau, nundik indar hau. Gizon honi launtzeko, nundik hitz egiteko modu hau, nundik datorkie. Nundi datorkie, ez daukete beldurrik ez eriotzai, ez bestek zesango duten, ez dute arrakasta bilatzen. Nundi datorkie gizon hauei, gizon arrunt hauei, indar berezi hau. Neri atentzioa ditzen dit asko, hemen hasieran esaten dena. Irakurgaiaren hasieran esaten dena. Apaiz nagusiak, zarrak eta idazlariak, harrituta zeuden Pedroren eta Juanen ausardia ikusirik, gizon eskolagabeak eta ez jakinak zirela jakinik, eta ohartu ziren Jesusekin ibiliak zirela. Pedro eta Juan eta apostoluak Espiritu Santuaz beterik zeuden, oso pertsona librek ziren, askek, eta indar berezia zuten, edo zein egoeran aurrean indarra bizitzeko. Hau zergatik, nondik etortzen zitzaien. Jesusekin denbora pasatu zutelako. Apaiz nagusiek ausardia ikusirik, ohartu ziren Jesusekin ibiliak zirela. Kristau bizitzaren sekretua Jesusekin egotea da. Jesusekin denbora pasatzea da. Apostolu hauen indarraren sekretua Jesusekin egotea izan zen. Espiritu Santuaren indarra jasotzen dugu, Jesusekin denbora pasatzen dugunean. Pasko garai hau izan dadila guretzako, eta baita kuarentena garai hau, zergatik ez bereziki, izan dadila garai bat Jesusekin denbora pasatzeko. Egunero, pixka bat, minutu batzuk behintzat, 5 minutu. Pasa dezagun, aprobetxa dezagun garai hau, Jesusekin denbora pasatu, eta hor jasoko dugu, bilatzen dugun indarra eta bizia. Honela izan bedi.
Egiogun otoitz, Jesus hilen artetik piztu zuen Jainko aitari. Gotzainek, apaizek eta diakonoek zintzo zai dezaten beren eskuetan jarri izan den hartaldea. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gizadi osoaren alde, jaunak alai ditzala oraindik bere garaipena ezagutzen ez duten gizakiak, eta evangelioaren bidez, poztu ditzala herri guztiak. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gaixoek, behartsuak eta sufritzen duten guztiek Kristo piztuarengan aurki ditzaten argia eta itxaropena. Egigu notoitz. Entzun arren jauna. Gure alde, jainkoak zendo gaitzala fedean eta eman diezaigula guztioi beti on egiteko laguntza. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko jauna, zuk badakizu, hemen gaudenon bizitza, behar askoren menpean dagoela. Entzun gure eskariak, eta onartu, fededunon asmoak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugu nogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugu nardo hau, mahatxo ondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu, betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Eskerrak ematen dizkizugu beti jauna, Pasko misterio honengatik. Egizu, etengabe gertaberritzen ari zaren gure erospenak, ekar diezagula betiereko poza. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da baita zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, ila eta eskainia izan den aldi hontan. Bera da munduko pekatua kendu duen egiazko bildotxa. Bere eriotzaz, gure eriotza ezereztu eta bere piztueraz, gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingere guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, da santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data,
zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, Jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Tapalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, Jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin eta Jose Inazio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, Jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi ezagun, Jangoikoren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Eska diezaiegun zeruetako aitari, geure pekatuen barkamena, eta eman diezagula bihotza bala, guk ere geure zordunei barkatzeko. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentalien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu Jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure Jauna, pekatua eta heriotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostoluen artean agertu, eta pakea gurra egin zenien. Begira zeure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki Jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki Jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua.
Ona hemen Jaungoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak, jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren odola. Kristogan bataiatuak, zareten guztiok, Kristos jantziak zaudete. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala besarkatzen zaitut, eta oso osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadia sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Begira bihotz honez jauna, zeure herriari, eta betiereko biziaren sakramentuetan eraberritu duzunez, egizu, iris dadila, aintzaz beteko den haragiaren piztuera, ilezkorrera. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Asteburuan guztioi eta Zumai arroi batez ere, San Telmo festen egun hauetan, naizta gero urrian egingo diren, doain gontan baita etxetik, ospakizun hona izan dezazuela, familian. Bihar 11:00 ikusiko dugu elkar, goizeko 11:00. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela, Jaungoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerra Jaungoikoari, aleluia, aleluia. Maria, gracias eterna.